Bueno, ya se me enamoré, son las 8:34, sortxeak eta hogeita malau dira, eta oraintxe bertan hasiko da nire eguna. Kaixo, zer ondo zaudete, nik ondo, eta joan behar dugu batan edo hortan, hartan eta ez dakit, joan behar dugu jatera leku batera, así que arreglatu behar dut, zeratik pelukeria apalitzaria joan behar dut, eta hori da, nahi dut egon etxean, nahi dut egon etxean, lo egiten, baina ezin dut, así que da gure eguna. Ez dakit nola joan, zeratik ez dut zan ondo dagoen, edo ez dakit ezer, eta bakarrik dakit ez dagoela, da nire padrastrorena, baina ez dakit. Así que egongo da bigarren parte, baina ez dakit zer jarri. Ez dakit zer klima bat zer, ez dakit ezer. Así que jarriko dut pantxalon oia, hau, ez dela oso raroa, da prakak batzuk eta hori. Eta ez dakit zer jarri, bigarren. Igual jartzen dit, kamiseta hau, dela pixka bat, oso handia niretzako, baina dela beskatik, baina ez dakit. Pero batuko dit, eta ez bat ditu gustatzen, izango dizute. Ez dakit zeratik, ez nahi dit joan, eta badakit nola eramaten nire ama dakalako txin, ella bera eramaten dit, eta ez badut joango naiz lo egitera, eta nola nire ama ez da etorriko eta hori dena, aldit ez da, ez dakit neska, eta joango naiz, geldituko naiz hemen, eta nire ama etortzen denean, nik kaixe, eta izango ditu nola zer egiten ari zara. Dakat bi hermanioak, eta ez dakit zer jarri. Ez dakit zer jarri.